Bizitzeko hilabetezkaz batzu baino geratzen ez zitzaizkiola esan zioten egunean aitonak ez zuen etxera itzuli nahi izan. Gure amak lagundu zion goiz hartan medikuarenera, bere errain gazteak. Aitonak lasai entzun zituen medikuaren esanak, dendena entzun zuen txintik esan gabe, eta ostean medikuari eskua luzatu eta deitasunez agurtu zuen. Kontsultatik atera zirenean, amak ezekien zer esan. Isilun eluzio baten ondoren, autobuserantz egingo zuten galdetu zion aitonari, berak ez. Ez gara oraindik bueltatuko. Egun pasa egingo dugu Bilbon. Gauza bat erakutsi nahi dizut. Esan zion eta irribarre egiten ahalegindu zen. Aitonak Bilboko Arte Eder Museora eraman zuen ama. Amak ez zuen egundo ahaztuko egun hura. Nola hiltzera zioala esan zioten egunean, bertan museo batera eraman zuen aitonak. Nola ahalegindu zen aiton edertasuna heriotzaren gainetik jartzen, alferrik. Nola ahalegindu zen amak bestelako oroitzapen bat izan zezan egun ailatz arena. Aitonaren keinu hori betiko hartuko zuen gomutan gure amak. Museo batean sartzen zen lehen aldia zen, hura.